Gaurkoa erraldi honekin nahi genuen pixkat azaldu ez, azokarritik emandun ibilbide batetik eta gaurkuekin da hemendik iraila bete hartin jarraipen batekin, ba, pixkat lehelu ere hortaz dihu ez, bagatoz eta bagoaz ez, noagoa zen, ba, danok elkartuta irailien engo den azteko eratxo hortan, ba, azpeitiko eragile oso godan aparta hartuko den horrekin, ba, ekarpen aiteko herriei batetik eta bestetik ba, hemengo eragilege ezautu batetik eta bestetik ba, aurrea pauso hortan, ba, elkarlanien aurrea jarraitzeko asmo hortaikun. Bai, aurten beste bi urtietan bezala, ba, eragile mordo batek antolatzen azoka herritik, Orriongoi baserritarrak, artizauek, Eurolab, gobernuzkanpoko erakundiek, kultur eragileek da guzti hori. Eta hori, aurten igual, hola, diferente bezala, ba, aurrentzako egitare propio bat egongo ala bi egunetan. Eta, bueno, azte hartero biltze gehala sindikatu zaharrin seiretan, eta, bueno, parte harten nahi duenako ekarpenen bati nahi duena, ba, irikita dakela, azaltzie baza. Bueno, guk azoka erretiken partetiken denda jei gonbidapena pasan nahi ditugu irailien parte hartzeko, behaien produktuek kaleatea jez, jendik ikusi ditzan, zer dauke ben salmentan, eta herritarrak errez hartu da jeben parte erosketa horietan. Bueno, nisei aletismo taldetiken nato, eta aurten azoka erretiken parte hartziera akideu, ba, larun bat agatzaldien hemen Fonte Txiki ondu neongoien ekintzak antolatzeko. Egileen hain ezagunek ez dien kirolak ezagutzera ematien nahi die, eta hortako ba, haun eta gaztien hartien parte hartzeko aukeri ongoa, gauze ezberdinak pungatzeko aukeri ongoa, eta horien tartien ba, aletismo guke bai. Eta ba, hoxe, bosteatik entzazpieta izengoa, eta nahi duenak ba, etortzie parte hartzea. Vale, artizauek larun bat goizien eukiko dugu aurtenguen azokia. Bertan eskualdeko artizau ezberdinek egongo gea eta aurten gaina, bueno, eskualdeko artizau askon artien elkarte berri bat sortu dugu, artizauen elkarte izangoana artiekin izena duna. Eta bueno, jendi nahi dugu gonbidau eskualdeko gainontzeko artizauek elkarte hortan parte hartzea. Eta bueno, baita ere, aurten egon berezitasun bat izangoa, tailer bat egongo ala, panpinak egiteko tailerrak, ontzak eta munstruek ingo die tailer hortan, 3 urtetik 7 urtera bitarteko umientzat izangoa tailer hori, eta heldu baten laguntza zetorri beharko dabe, ba, josin beharko dalako, eta bueno, ba, baita ere jendi gonbidau, 11etatik ordu bat egingo dan, kastaro hortan parte hartzen. Komentau baita ere nahi dunan zat, azoka herritik antolatzeko aste hartetan gelditu gehala, atxaldeko seiretan sindikatu zaharreko goiko gelan, orduan nahi duna katik irikita ditula eta etorri daitekela berta. Ba, bueno, ni zea, ertxineko arratz ekologikoekin etorriko naiz, azoka herritik egoko puestoa eta ba, pixka dingoetena, ba, nire arrautza pixka zeuket, ba, eskainikoet eta hortik aurrea, ba, geho beste puesto batzuk egon gehiago, ba, inguruko baserritarranak, eta pentsatzen ba, beke, ba, behainen produktu ekarriko dituela, eta kalitatezko produktu eta oso gotxo izango gehiago, eta hendia parte hartu eta tortzeko lasai galdetzea eta dauden zeak keskak zehatzea. Eta produktu geroztea baita. Nire izto baserritik egiten nator, eta nire berdurekin izto ekarriko. Berdura fresku eta, bestik ez. Baserreti.com-etik postua montako dugu, ba, bertako baserretaren produktuekin eta gero pintxuak eta dastatzeko mandatu dugu hortan. Ni gaztetxien itzenin itzeingoet eta aurten gaztetxie animau da aurtengo urtin hilero indun afai vegetaria nuen antzeko zerbait eitea eta aurten azoka herritiken baitan zapatu eguardien bazkai vegetarian antolako dugu, 100 lagunentzako, eta bertan parte hartzea animatze dugu jendia. Apuntau, izena emateko, ze mugauta ongoa da. Ni Amaia Zumeaga naiz, eta azpetiko naiz. Eta aurten azoka herritiken irigintzako atalat antolako dugu, aurre urteko irigintzako atalai, fiskar jarraipen bat emateko. Eta aurten ere bai, eragile batuko ditugu eta pare dinamikoa ingo ditugu, ba, eragile eta komunitate handi hor sortzeko.